Bueno, bizitza markatu una buena izan da batez ere Sonic Youth. Hori da seguru daukat. Hala ere gustatzen zaidan taldeak pila bat dira, baina bueno, markatu ideia talde ideia bezala bai Sonic Youth. Vale, markatu una buena edo markatu una buen diska bat, bueno, asko gustatu zitzena eta gehien entzun dutena igual izan da Wilcoren Agost Is Born. 2005ko 2004koa da eta erosi nuen urte horretan ez nuen ezagutzen Wilco eta hori, rollo hori gustatu zitzena pila, nola azten diren horreko. Ba, oraintxe bertan entzun dut kantu hori, beraz. Catholic Block kantua da, Sony Youthena, Sister diskako bigarrena, 1987. Ez dakit esaldiaren erranaia seguru zein den, bueno, suposatzen dut, baina bueno, da Lizaboren eslekoak diskoan, lehenengo esaldia da bat ereztu eta gutxiago eskatzen. Eta biduitzen zain sarrera bat bestiala, gaine, akorde aldaketarekin eta BUM! Bat ereztu! Abeslari bezala, gustatzen zait pila bat gai pitxoto, fugazikoa, irutzen zait bestiala. Eta gitarra jole bezala gehien kopiatzen dutena Thurston Moore, seguro. Ba, nik musika entzuteko hasi nintzen 80. hamarkada erdialdean, 12 urterekin horako zerbait, eta erosten genuen zerea eta zerea gelditu zait pila bat, badukat zede pila bat etxean, eta horren entzuten dut pila bat. Eta kotxean berdin, zedarekin. Bai. Ba, nata deixe. Iruditzen zait leku bat magikoa bezala. Ba, Bilboko kafe entzutea, gustatzen zait pila bat. Hori argi daukat, ikusi nuen behin oporretan hor Kalifornian, Lubarlow, etxe batean, 12 pertsona egon gila batean, bera gitarrekin bi ordu eta izan zen, atera nintzen, hau zer izan da, eta gainera manion kaskezurren diska bat. Hanzik, bai. Ba, ez dakit diskoa zehazki zein zen, baina Pantera, seguro. Panteran diskoa edo igual Sepultura, Pantera, dieto bat. Choice AD edo Panteraren, hori zin da, Vulgar Display of Power. Egiteko bat. Ba, erosi nuen, orain dela hilabete eta piko, Durangoko azokan Lizaborena, azkena. Bai.